Kaixo, gu Xibar eta Ion gara, LML-ko ikasleak, eta gaurkoan matxismoaren buruz hitz egingo dugu. Gezurra dirudi ere, maiztasun handiarekin ikusten baitugu gizon eta emakumeen arteko desberdintasunen kasua. Ikerketa batzuk diotenez, 50 urte barru, gizon eta emakumeen soldatak berdindu egingo direla, diote. Baina gaur egun mutilek neskek baino gehiago irabazten dute kasu askotan. Gaia ez hitz egiteko, gaurkoan Pablo Barrio Lasarteko alkatea dugu gurekin. Kaixo, Pablo. Eta, kaixo, arratsaldean. Zer pentsatzen duzu 21. mendean egonda, oraindik hainbeste kasuak normalizatuta egotearen inguruan? Bueno, ez dakit askotan ematen du hori denbora pasatzeak eta hori 21. mendean egoteak horrek ja, en fin, arazoak konpontzen ditula eta, bueno, ez da horrela azkenean, bai, egia da, gauzak aldatu direla eta onerako, baina egunero mantendu behar da kontzientzia hori, eta ez dugu pentsatu behar, bueno, 21. mendean gaudelako, ja, bueno, gauzak astu eta dena ondo dagoenik, ez hori egunero mantendu behar da, arreta eta kontziente izan behar dugu, egoera hori hor dagoela, eta oraindik hori gizon eta emakumeen arteko diferentziak gizartean badaudela eta jarrera horiek eta egoera horiek bai ematen direla. Bai, hau izan da lehenengo galdera eta Lasarte-Oreako enpleguetan matxismo kasurik daudela uste duzu? Bueno, kaletik ibili behar besterik ez da egin behar agian, ez? Bueno, ikusten dira, ez? Ikusten da, segunta ze lan mota, bueno, gizonezko edo emakumezko gehiago daudela, adibidez. Ez dakit, erropa dendara baldin bazoaz, zail izango da, hori mutil bat guztia arropa saltzen, adibidez. Izango da, neska, eta ez edo zen botako neska, hola, abait, fin, modan edo ereduaren arabera, ederraren gaztea eta ez dakit zer neska. Bueno, hori eguneroko kontu bat da, eta garbi dago profesionen arabera eta lanbideen arabera, lanbide batzuk edo lanbide batzutan, mutil edo gizonezko pila daudela, baina beste lan batzutan, ez dakit, zoaz amurategira eta elizainak zer dira. Gehienetan, neska. Da adibide bat. Gero sartu gabe, betikoan, ez? Lan berbera eginda eta soldatak eta desberdinak izaten direla askotan, eta bai, pizkata, begia pizkate adi jartzen baldin badezu edo begia solozten badezu, edo non ikusten dira guendik horako egoera asko. Eta kalean ikusten duguna udaletxean ere ematen da? Bueno, udala ere azkenean da kalearen ispilu bat, ez? Orduan, egia da, kontratazioak eta egiterakoan baldintza berberak direla guztientzat, hau da. Zentzu horretan ez dago diskriminaziorik eta ez soldaten aldetik eta bar. Baina, adibidez, udaltzainak neskarik bat ikusi dituzue udaltzen artean? Ez. Administrariak, bueno, gehienak, ez denak, ze hor mutilak ere badauden, baina gehienak hori emakumezkoak dira. Orduan, gizartean dagoena udaletxean ere islatzen da. Ez eta formalki eta legeak saltzen ditun baldintza guztiak eta betetzen dira, hau da, kontratazioak egiterakoan, ezin duzu esan, lanpostu honetarako behar da, ez dakiz hori neska bat edo mutil bat izan behar du edo ez dakiz ez da hori gertatzen. Baina, azkenean, udaletxean ere, erreflejatu egiten da, kalean gertatzen dena, eta gizartean dagoena. Eskerrik asko, Pablo, hau izan da guztia eta... Eskerrik asko etortzea. Venga, mi esker zuei.
Bigarrenik eta amaitzeko, Oskar sexualkularia etorri da gaurkoan gure gana. Kaixo? Kaixo, Oskar. Eta hau da lehenengo galdera. Txikia zinenetik gaur egun arte emakumeen irudia aldatu dela uste duzu? Nik uste du baiet. Gainera institutuetan, agian asko, nahiko ondo ikusten da hori, ezta? Duela 20 urte edo duela 25 urte edo, nik institutuan, agian gure arteko harremanak, bizken arteko harremanak ez ziren hain estuak, eta gaur egun hori ikusten da, bizketan mutien artean, harremanak nahiko hobeak direla, edo harreman estuago, sendoago, eta gainera, mutilek agian nesken iritziak errespetatzen dituzte edo gehiago, gauza batzuk daude aldatzeko eta parekatzeko, baina hori, bai, alde horretatik hori asko aldatu da. Gero, bestetik ez dakit, nik sexu heziketa ematen ditut institutuetan, sexu heziketa ematen dut institutuetan, baina baita ere, nik sexu heziketa jaso dut dire institutuan, duela 25 urte, ezta? Eta hori konparatzeko, lehen eztabaidak agian guztiz ezberdina ziren, adibidez, homosexualitateari buruz egiterakoan, eztabaida zen ea homosexualitatea gaixotasun bat zen, ala ez, eta gaur egun hori ez da planteatzen institututan, ezta? Ja, zuek, bai mutile bai nezken, beste ikuspuntu bat ikusten duzue sexualistasuna eta baita ere sexu berdintasuna, ezta? Eta hori asko nabarmentzen da. Eta nola ikusten duzu gazteen artean matxismoaren egoera? Sexualitatearekin lotuta, agian, matxismo kutsu batzuk mantentzen dira, adibidez, neska bat erroiatzen bada beste mutilekin, agian konsideratzen da, guarra bat edo ez da, eta mutila bada, da putu hau izango da, ez da? Adibidez, hori mantentzen da, eta hori agian saiestu behar dugu, ez da? Gero denok aukera berdintasunean bizitzeko, agian gauza horiek saiestu behar dugu. Zuk gaztelekuan egiten duzula eta gazteak zure gana joaten direnean ze kezka dituzte? Batzuetan, bere galdera dira nola ligatu, edo nola lortu gure amodiorik handiena, edo gauza horiek. Eta bestetik, baita ere, lehenengo koitoa era mingarri izango den ala ez, edo nola egin, edo ea zer da normala, askotan plantatzen da hori, zer da normala sexualitatea, eta sexualitatean agian gauza asko normala dira, edo agian gauza gehiena normala dira, baina hori asko planteatzen da, hau da normala, hau ez da normala. Agian normala da unean 5 aldiz masturbatzea, edo ez da normala, edo gauza hori, normaltasunari buruz. Eta amaitzeko, zein pauso eman behar direla uste duzu erabateko berdintasuna lortzeko? Ez dakita, alde batetik agian legeak bere garrantzia duka, ezta? Azken boladan, beste lege egin dira, ezketan mutien arteko berdintasuna bultzatzeko, edo tratu txarrak saihesteko,
Eta hori, nabaritzen da, ezta? Aldaketa bat dagoela gure gizartea, ezta? Orduan, agian, ez dakit lege gehiago, baina lege batzuk agian behar ditugu gauzak aldatzeko eta gure arteko harremanak hobetzeko eta parekotasuna lortzeko. Eta bestetik agian, ez dakit, edabidetan aldaketa batzuk behar dira. Adibidez, matxismo asko ikusten da, telebistan, ezta? Iragarkietan, rolak oso markatuta daude neska eta mutilen artean, ezta? Agian, ez dakit, garbiketarako produktu bat saltzeko mantentzen da etxeko andrearen rola, ezta? Eta gaur egun gure etxetan, bai zuen etxetan eta gure etxetan, hori aldatzen ari da, ezta? Eta bai aita, bai ama, bai inkluso zen alaba, etxeko lanak egiten dituzte, ezta? Baina hori ez da islatzen telebistan, bakarrik etxeko andrea agertzen da, ezta? Eta hori aldatu behar dugu. Ez dakit lege batzuekin edo ez dakit nola, baina hori aldatu behar da, ezta? Eta askotan telebistan emakumea jarretzen du agertzen ez dakit objeto sexual bezala, ezta? Eta hori aldatu behar dugu, ezta? Eskerrik asko zuri ere, Oskar, eta horren arte. Zuei. Bueno, hauek izan dira Pablo eta Oskarren hitza, eta honekin albistegiari amaiera emango diogu, eskerrik asko bioi, eta espero dugu gustatu izana, beste bat arte. Hau da gure taldea, Leire lanetan aritu da, Mirari eta Diego gidoilariak izan dira, Julen kamara eta Jon eta Xuar aurkezleak. Agur! Agur! Hau da gure taldea, Kuea Leire da. Bueno, hau da gure taldea, Kue lanetan Leire aritu da, gidoi lanetan Mirari eta... Venga! Bat, bi eta hiru! Itxe.